Lurraren atmosfera. Bizidunek aldatutako atmosferak planetaren geruza babestailea osatzen du. Zein modutan babesten gaituen ulertzeko, atmosfera altitudearen arabera nola aldatzen den eta eguzki erradiazioekin dituen elkarrekintzak aztertu beharko ditugu. Eskalatzaile horiek mendian gora doazela aldaketan abaritzen ari dira. Aire gutxiago dagoela dirudi eta arnasketa zaildu egiten da. Gailurraren inguruan, poltsa itxi bat ia lehartu arte edatu egiten da. Ikusitakoa honela azaltzen da. Gorantz joatean, airearen pisua gutxitu eta aldi berean presioa txikiagotu egiten dira. 3 kilometrotako altitudean, airearen presioa itsas mailakoaren 2 da. 5.000 metrotara, atmosfera presioa itsas mailan dagoenaren erdira jaitsi da. 30 kilometrotarainoko atmosfera aztertzeko globozundak erabiltzen dituzte ikertzaileek. Hasieran globoa nahikoa hutsik dago. Airearen presioa altitudearekin gutxitzen doan neurrian, globoa puztuz joango da. Hegalaldiaren punturik altuenean, presioa itsas mailaren 100-enekoa da, eta globoaren volumena hasierakoa baino 100 bider handiagoa. Halaber, atmosferan goragoa zenean, ez da presioa bakarrik aldatzen. Mendian gora egin duen edonork daki, altitudearekin temperatura gutxitu egiten dela. Temperatura gutxituz doa 10 kilometrotaraino. Atmosferaren geruzarik baxuena da hori, eta troposfera esaten zaio. Eguzkiak berotutako lurraren gainazalak aire zurrunbiloak sortzen ditu. Ur-lurrina kondentsatu egiten da eta hodeiak eratzen dira. Troposferaren inguruan eguraldia sortzen da. Baina troposfera atmosferaren geruza estu bat besterik ez da. Horren gainean, estratosfera dago. Troposferatik estratosferara egan egingo lukeen hegazkinak temperatura alderantzketa interesgarria somatuko luke. Gorantz egiterakoan, temperatura egonkortu ondoren igotzen hasten da. Beroketa hau uhin luzera jakiniko eguzkitiko energia zurgatzen delako gertatzen da. Eguzkitiko energiak ostadarraren koloreak sortzen dituzten uhin luzerak baino ez dituela pentsa dezakegu. Alabaina, eguzkitiko energiak espektro ikuskorrak dituen erradiazioz aparte beste asko ditu. Infragorri izeneko uhin luzerak ere igortzen ditu, bero moduan jasotzen dugun erradiazioa hain zuzen. Espektro ikuskorraren bestaldean uhin motzak daude, ultramoreak alegia. Ultramoreek erredurak sortzen dituzte. Altitude handitan atmosfera iragazkia meheagoa denez, uhin horiek pasa egin daitezke eta beraz, babes neurriak hartzea komenigarria da. Baina iragazki babesgarri garrantzitsuena estratosferan dago. Izpi ultramore gehienak atmosferako gas zehatz batek zurgatzen ditu, oksigenoak. Oksigeno molekulek izpi ultramoreak zurgatzen dituztenean, oxigeno atomotan banatzen dira. Atomo hauek oso erreaktiboak dira eta ozono izeneko molekula berria osa dezakete segidan. Ozonoa 3 oxigeno atomo duen gasa da. Izpi ultramoreak zurgatzen ditu eta kalterik gabeko bero energia ekoizten du. Ozonoaren bidezko izpi ultramoreen zurgapenak estratosfera berotzen du. Baina nolakoa da estratosferaren gainetiko atmosfera? Kanpoen dagoen atmosferaren zatira, koetez bakarrik ailegatua ahal da.
urtearen hasierako minutuetan, koeteak temperatura aldaketak jasaten ditu. Troposferan hotza eta estratosferan bero. Gorago, temperatura hozten hasiko da. Atmosferaren zatirik hotzena igaroko du, mesosfera izenekoa. Altuago, espaziotik datozen partikulekin talka egiteko haina gas molekula dago oraindik. Talka hauetan espazioko partikulak gori jartzen dira, lurretik ikusten ditugun meteoritoak dira. Zona honetan ez dagoia airerik. Dauden molekula gutxi hoiek eguzkitik datozen partikula kargatuekin egiten dute talka. Lurraren poloen inguruko talkek aurora polar izeneko ikuskizun zoragarriak sortzen dituzte. Han, goialdean, airearen molekulek eguzki erradiazio ultramorea jasaten dute, eta temperatura igo egiten da. Eskualde atmosferiko horri termosfera esaten zaio. Atmosferaren egitura, bertako gasen eta eguzki erradiazioen arteko elkarrekintzen ondorio da. Elkarrekintzek temperaturari eragiten diote eta geruza egitura sortarazten dute. Termosfera, temperatura altuak eta aurorak dituena. Mesosfera, hotz izugarriko eskualdea, goi eta behe atmosferen artean kokatutakoa. Estratosfera, ozonoa biziaren babestaile zintzoa dagoena. Eta troposfera azkenik, hodeien eta eguraldiaren eskualdea. Dena den, troposfera zati bat besterik ez da. Inguratzen, babesten, eta oraindik liluratzen gaituen lurraren atmosferaren geruzamea.